ongi etorri kaoren laugarren saiora, baina bueno, laugarrena eta zera, zier, laugarrena eta... Eta azkeneko ez dakit zergatik antzo dena inpozik, bagoazelako. Egin detelako, zier, jazta. Ja, hemen gaude, bai, ondo entzun dezue, gaur azkeneko saioa da, kaoren azkeneko saioa, bai, badakigu otxaian atzikinela, bakarrik lagoia bete egon gerala hemen YouTubeen. Hain beste denboraz plasta ematen urte bete lanean, iritsi gara, geratzeko etorri gara. Baina bueno, ez gea jungo, kao badijoa, baina sutan bang horre egongo da beti, eta gu horren barruan beti ere, ezta? Bai, azkenean guri ere pena ematen dugu, duela hilabete batzuk sortu genuen umetxo ni ere agurresatea, baina, aldaketak beti onerako izaten dira, eta kasu honetan areta gehiago. Izan ere, Sutanban kolektiboan, gure streaming plataforma moduko bat sortu nahi dugu, non, kaonez bezala, bertan ikusle bakoitzak nahi duena, bakarrik nahi duena. 5 minutoko zerbait, hori da, ez 20 nahi minutukoa. duenean ikusteko aukera izan dezan. Hori da, guk esan genuen kao hori, ikaste prozesu baten zegoela, eta lau hilabete hauetan konturatu gera, agian 20 minutuko saio bat, ez dela aproposena ez, YouTubera egotzeko, ze azkenan, tarte asko zituen saio bat zan, hilda. Kaok hori tarte asko zituen saio bat zan, baina, jendeari igual saio bat gustatzen zitzaion, eta beste bat ez. Tarte bat gustatzen zaion, beste bat ez. Orduan, goazen ez, edukiak, era independientean, ez, YouTubera egotzea, Sutanban plataforman. Bai, eta beti esan nahi izan, esan dugu gure artean bintzat, guazen telebistatik pixkat urruntzera, beste formatu bat delako hau, beste eskaintza batzuk, aukera batzuk eskaintzen dituelako internetek, eta ez geundelako erabat gustora eskaintzen ere ginen horrekin. Asierrek esaten zigun, guazen zerbait freskoa ematera. Azkenean, ez dakit, ez delako normala, Netflix batean, esatea ez behira, pelikula hau gaur gaueko 10etan. Edo HBO ez egin, bai. Edo HBO. Promozioa. Bale, barkatu. Edo ETV aieran ere, bai. Orduan, hori, konturatu gera, beste gauza interno batzuen gatik ere, asko zobea dela, denok elkarlanean Sutanban kolektiboa osatzea, eta hortxe ditugu, gure bi protagonista haundire, bai, baina bi protagonista dazkagu hemen bi gera, baina, azkenean, plataforma honekin nahi deguna da, pixkat, erakutsi hau ez dela 20 minutuko saio bat egiteko tokia, baizik eta, bakoitzak bere proiektu pertsonalak egiteko, une oso aproposa dela, eta, adigian, zure proiektuak, 2 minutuko iraupena du, edo ordu terdikoa. Edo ordu terdikoa. Hori da. Honea etor zaitezkete benetan, gu jende bilak gabiltza, ez da, kolektibo bezala jendea behar dugu eta jendea nahi dugu. Ze bestengan ere askoita dakago ikasteko. Bai, eta ez pentsatu arraroak zaretela zuen etxeko landaren inguruan programatu egin nahi duzu ere, hemen ateak irekia dauzkazue. Hori da, behar dugun gauza bakarra da, jendea animatua etortzea, eta teknikari batzuk ere beharko genituzke gehiago, azkenan dakagu Julen eta Lander esplotatu. Bai, eta Lander ere bai audioakin. Kaixo, pareja. Kaixo, zemuz. Kaixo. Aldaketarekin animatuta? Bueno, beldurra ematen du, baina animatuta. Julen, eta azken hitz batzuk kao kutxunaren zat? Bueno, pues, oso ondo pasatu dugula, baina ez dela amaitu eta ikusiko garela. Berriro ikusiko garela. Oso ideia garrantzitsua. Hau ez da amaitu, honek orain aldaketa bat jasango du, aldaketa oso handia, ez? Oso handia. Lehen hilabetean 2 bideotxo izaten bazen dituzten ere, baliteke, eta bakarrik baliteke esaten dugu, maiatzean zehar astean, agian 2 bideo izatea. Hori da, azkenean, eduki desberdinak egoko dira, eta oso desberdinak, ez bakarrik, hori da, gaien alderekiko batez ere, gai atonuak, gai oso serioak lagunduko ditugu alde batetik, humorea ere landuko dugu, interneteko gauzak ere izango ditugu, gehiagi esan dut, Bai, igual, spoilerrak guazen alde batera uztera, zuek ikusiko duzue nolako izango den gure aldaketa, bakarrik esan behar dugun gauza bakarra da, aldaketa haundia izango dela. Hori da, jarraitu Sutanban kolektiboa Instagramen, eta bertan ikusiko dituzue gure nobedade guztiak. Hori da. Besterik gabe garazte, azkeneko aldiz kaon. Agur esateko unea. Muxo handi bat, eta benetan 1000 esker gurekin beti horregoteagatik, eta besedez Sutanban ere jarraituz, benetan nire ustez mereziko dula. Bai, eskerrik asko urte guzti hauetan zehar gurekin batera. Urte asko, iso. Venga, agur! Laizten arte! Aio.